Irribarrea zabaltzeko ipuina dira, beraz, humorezko ipuin batzuk, humore harin, hola ez da, zera, hor karkarka aritzeko, baten bat gaitu nahi badu, ba. Baina hori da ez, pixka bat, eta azpian beti dago gizarte kritika, zera, ba, toketxo batzuk, ez, ba. Ba, telebista itzaltzen ingenieritza ikarri zuen aurra, edo oso eskola aurreratuan bat danak lehenengo jarran egotzen ziren eskola bat, ez zean beste jararik denak lehenengo jarran azkenean demokratiko bihurtu zen da gero danak erdiko jarran egotzen ziren da. Olako zeak ez, olako egoerak. Eta ba hori xera, pixkate ikuin zaugarri horietako ikuin duma, ez dut gehiago luzatuko ze atzatik jende gehiago ditu. Gauza bat bai izan behar dut, liburu honek, honen egile eskubideak joango dira Etiopia Utopia fundaziora hemen dago ordezkaria gurekin, jende asko ikusi dut ez du nahi zen. Eta, bueno, hau nire kasuan, ba, nire lagunek eta badakite, ba, holako kontuetan da kolaboratzen dudala, beste liburu batzuetan ere kolaboratu izan dut, eta horrein ere, ba, asko gustatzen zait daukaten proiektuak Etiopiak. Eta hori bultzatzeko eta pixka bat da, laguntzeko alderantxoarekin, ez bakarrik diru laguntzarekin baizik eta pixka bat irribarrea zabaltzeko ez.